Jon Irazustabarrena Lizarralde, atezaina eta hezitzailea, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Noaren urterronen aitzakian kafe garaia izeneko atala abiarazi dugu eta 25 urte bete dituenez, galdera berdina egiten diogu elkarrizketatu guztiei. Nun zeunden zu duela 25 urte? Duela 25 urte, okiko nituen 10 urte, eta ikastolan ez bada kalean ez, oain hemen frontoian ikuste ditugu numeago bezala kalean egiten eguna, eta garrantzitsuna zehazian, lagunak ez, eta kale humiak esateana, hoxe ginen gu. Bueno, 25 urteetan gauzak asko aldatzen dira ez, eta badugu inpresioa, garai baten ez bezala orain pantaileta pegatuta bizi garela ez du, jadin badezu, baina futbolari bezala edo atezain bezala jokalari gaztegokin ere aitzezea, hezitzailea ere bazea eta umeekin ere badezu kontaktua. Esageratzen egia edo benetan asko aldatu dira zentzu horretan, etengabe gaude pantailai begira edo oraindik badago kalera eta pantaili gabe jolasean aritzeko joera hori? Bueno, nik uste azkenen esageratze deula prozesuan ez, gaztaroan harrapatu dugu batzui aldaketa hau ez, sare sozialena, pantaiena, baina ume batzuk edo nire taldekide batzuk oso txikitatik bizi izan du. Betidanik izan du, orduan ni egia da, ez dela sare sozialena eta ez dut iruditzen ondo gestionatzen unik eta horregatik kendu nituen ez, baina bai, aritzeala adibidez aldagelan ez, jendea daola, pixkat engantzatu bai pantaia edo mobila edo sare soziali ez, hoi bai nabaritzeala. Eta gero kalean de bai nabaritzea, azkenen frontoion igual pelotako saio ematen izenen, beste bi daude mobilakin edo hoi leheno etzan gertatzen ez, baina bai. Eta atentzioa ditu behar? Bueno, bakoitza jakingo zeiteun ez, baina hala ere uste nik konfinamentuan asuntuak, igual konfinatut da ginean oso zaila esan hori bitatzea, baina nik uste gero atea geanean kalea bai kontuatu dala edo sentitzen zuela jendiak gehiago moitu berdala edo beste gaur batzukin behar diala ez. Bueno, pandemia aipatu duzu eta denoi eragin digun zerbait izan da. Eta ez dakit, zuk etxean, familian da nola eraman dezu pandemia? Zaila izan da kudeatzea, hori ez, itxialdiak, maskaren erabilera, jende gutxi batekin egon behar izatea. Nola eraman dezu hau dena? Etxean egia esan oso ondo. Etxeko gineoteko azkenen nik partidu batik eta asteburu asko ez dazkat libre eta umeak gineoteko adibidez, aprobetxatu indet eta pixkat opari edo dala esango nuke ez, baina bai faltan botatu eta nik uste asko baloratutena da bai familikokin edo lagunekin de bai egotean denbora hoi ez oain gehiago aprobetxatze detela ez. Gehiago baloratzen zula ez? Baloratzen dela lagunekin egotea eta nik uste gauza garrantzitsua dela eta gauz sozialoi behar deula inoiz baino gehiago nik uste beti behar dela, baina igual leheno ez zikin niri horren bestea importantzia ematen da, garrantzitsua da. Bueno, zu Real Unionen aizea eta temporada Real Unionen egin dezu eta ez egit, futbolean ere, bere eragina izango zuen pandemiak, nola izan da denboraldia zentzu horretan? Azkenean probak egin behar etengabe, neurri zorrotza jarraitu behar, entrenamenduetan, partidetan, publiko hori gabe, pentsetet ez zala denboraldi erreza izango, ez da? Ez, denoi gertatu zaigun bezala aldakorra izan da. Probak enber genituen astero, aldageletan launaka edo bosnaka aldatzen ginean, musukuakin, zein arte, partidu asko suspenditu dira brotengatik edo positibogatik.
Baina, bueno, ohitu itezea, eta egunero korta, eta egunero bat etortzen entrenatzea eta etxea jun bertzun, eta egunero korta. Baina egia esan guk oso suerte handia izan dugu taldean zerbait gertatuanean, aislatua izan dalako, ez geha talde osoa inoiz konfinatu, eta horrek bai egunerokotasunan eta urtean indeunan exito hori asko markatu du, ondo gestionatzea hori dena. Ze, bueno, Real Unionekin zuek garaipena handi bat lortu duzu eta da bigarren maila berrantolatu egin da eta lortu duzu bigarren mailaren piramide horretan lehenengo solairuan gelditzea, ez? RFF, federazioko lehen maila hortara igotzea, pentsatet klubarentzat eta zuentzat jokalarientzat gauza handia izango zela, ez? Bai, batez ez, 3 urte edo damazkigu oso txarra sufritzen asko ez geisteko, eta bai guregatik, urte batzuk daramatzunagatik, edo kluba egonkortzeko pauso handi bat zen, hori lortzea, eta hala izan da. Orain pentsatet hori lortuta, datorren urtean publikoarekin, ez? Zezuk azkenean igarriko lezu, ez? Publiko falta, ez? Estadioetan. Bai, segun ze estadioetan, jende gutxi edo gehiago da, ez? Baina bai dala, adibidez, Racingen kontra Sardineron jolasteanean jendea asko notatzeala, eta gure mailan igual ez da hanbeste lehen mailan bezala, baina nabaritzea pixka bat bai. Bueno, hemen Usurbilen pelota eta eskubaloia tradizio handiko kirolak dira, ez? Bueno, futbola ere, ez? Futbola toki guztietan, ez? Baina, zuk txikitatik argi zenuen futbolari izan nahi zenuela, atezaina? Bueno, atezaina, bai, ez dakit atentzioa ditzizian, edo ez dakit honik atentzioa deitu nahi nun, ez? Pixkat espektakularra edo dalako, ez? Baina, ez dakit gustatu ditzizian lurrea bota, altxa, salto, erropa zikindu edo ez dakit, ez? Ba, igual golak sartze ditunan sentsazioa hori, nik portero atezain bezala bizitzen nun edo gustatzen ditzaian, ez? Eta, bueno, pelotakin bilak egiten ditun, kadete arte. Pelotan ibiltzen da futbole? Bai, eta kadete arte eutxin nion, baina ezin zan ze, 2 edo 3 partidu eukitzen ditun astebururo, futboleko bi, pelotako bi, eta aukeratu berri zenun, azkenen, eta nahiko garbi nun, egia esan, futbolan jarraitu nahi duna, baina pelota guztiak frustrazio pixkatea eraintzian, egia esan. Bueno, gure garaian, nire garaian behintzat, inork etzun atezaina izan nahi, ez? Beti azken aukera hori izatzen beti atezaina izatearena, ez? Zure jodeaz dorkizu joera, akaso referente bat ikudezu etxean edo txikitako referentzia bat, edo besti gabe leheno aipatu duzun hori? Bai, besti gabe izan zen, ez? Egia esan leheno, zuk esatezun bezala, zailagoa zen, ez? Antezain ez du inorrek nahi, Aspergarri bezala ite zitzaigun guri. Edo okerrago jolastezuna izate zitzaion, oi okerrago zala. Baina ez dakit, gustatu dute zitzaian, ez? Eta egia esan postu berezi bat da. Ni lehen esan dizut, enaiz kontsideratzen jokalari, ni atezain kontsideratzen naiz, ez dakit, postu berezi bat dalako, eta gure artean beste kontrariokin edo beti dago filin berezi bat, ze nik uste postu berezi bat dela eta bakigu ze bizi deun batak edo bestiak. Bueno, atezain izateko, jokalari izateko bezala formazio oso importante izango da. Ez dakitzu, umeetako kategoria horietan, nola baloratuko zenuke azteko jaudarri ikastolan hasi, edo eskola kirola, edo Usurbil futbol taldean egiten den lan hori formazio mailan, nola baloratuko zenuke? Nik uste asko hasi izan gehala bai klubakoitza eta bai herri bezala, puntu askotan, ez? Leheno kirola ite genuen, kompetitibidade horren bila edo irabazte horren bila, ez? Eta demostrauta dago,
kirola egunerokotasune batean sartu behar dela eta batez ezitzeko balio dula. Eta batez aurreneko gauza ondo pasatzeko. Eta hortik bideratuta gero beste gauz guztik lortuko ditugu, ez? Eta nik uste herri honetan apustu handi bat egiten nahi dela horregatik, ez? Bai, ezitzeko, kirola ade bai egunerotasunean sartzeko eta habito bat bihurtzeko, bakoitzak nahi duen kirol edo zertan, ez? Eta nik uste suerte handia da gaula Usurbilen gauzak nola egiten nahi dian eta nola egin nahi dian etorkizunean de bai guentzako. Bueno, okerrez banago, ja maila profesionalago batean edo Sansen eman zenitun zuk lehen urratsak, gero Eibarrekin lehen mailara jo zinen eta lehen mailan debutatzeko aukera izan zenuen, oain Real Unionen ari zara, baina horretik Beasainen eta Lagun Onaken, ez? Esan daiteke Gipuzkoako talde garrantzitsuenetan jokatu dezula, ez? Bai, bueno, Sansen denbora gutxi izan, baina bai Beasainen urte batzuk initula, Eibarren de bai azkenen urte batzuk initun, eta Real Unionen de bai. Suertia dakat nik uste, inoiz naizela talde gabe gelditu, ez? Bakite taldekide batzugatik, beste lagun batzungatik, zer dan nik ez dut bizi, baina zer dan talde gabe otea, talde bila otea, ez dizula inorrek deitzen eta alde hortatik izton suertiok ez, nahi beti deitu indiate, eta pretemporada bakoitzeko ni hasieratik ja talde bateokiet, eta beste suertia izan ezatia dago, beti gertuko taldeak izan dira. Usurbilen bizi izan naizela beti, ez? Behitu. Baina, alde hortatik guztua. Bueno, lehen esan dugu, lehen mailan debutatu zeruela Eibar talderekin. Are gehiago, ez? Okerrez banago, Eibarren bigarren behin mailatik lehen mailarako igoera hortan zu taldeko kide izan zinen, ez? Prozesu hori ezagutu zenuen, bilakaera hori eta barruti gainera, ez? Pentsatzet, pozgarri izateaz aparte, betetako amets bat izango dela, ez? Horrela hilo lehen mailara eta horrela debutatu ahal izatea, ez? Netzako izan zen amets bat, ez? Ni Beasainen neon, 26 urtekin, 3. mailan, pentsatuz konpaginatuko eta lanakin, eta aldeten arte gustatzen zait, eta aldeten arte iraungo etez. Eta 26 urtekin urtarrilan, Eibarrek deitu zian, 2. mailan, eta beste guztio gertatu zen, pasan itzan 26-ekin, 3. mailatik egotetik, 28-ekin lehenengo mailan egotea, ez? Imaginatu netzako ez esperotako gauza bat, igual 19-ekin edo ikin ilusio haindik handigoa dakazu, ez? Baina izan zen amets bat etetziak esan. Eta adin batekin igual gehiago baloratzen duzu, ez? Bai, askotan pentsatzet, ez? Batzutan azarraldia dituzu, dazkazu gauzak ez dizko gaztilako zune ezun bezala eta hori dena, ez? Baina gero pentsatzet, bestera batea de altzuen pasa, ez? Igual Beasainen egon nintzen bizitza guztia, edo utzi behar nun, beste lan bat inbehar nulako, ez? Eta orduan, dena baloratzen zu gehiago. Beti eukidezu talde bat, beti temporada guztietan jokatzeko aukera izan duzu guain arte. Futbola eta dena gero eta globalagoa da. Ez dakit, zuk ez duzu inoiz euki aukera kanpora joteko edo tentazioa atzarrira joteko, ze futbolean oso ohikoa da, ez? Bai, esan hori ez dut inoiz aukera hoki, baina bakat hor pixkate arantza txiki bat egia esan. Gustatuko litzaizuke? Bai Espainia mailan edo bai kanpoa gustatuko litzaian, baina ez da inoiz aukera suertatu eta bai dakatela arantza txiki bat, ze, eokitu taldekideak kanpokoak eta, gustatzen zait, ze nola bizitzeian, nola beste taldekidekin nola relazionatzeian kanpokoak izan da, eta, hiri berri batea jun da hori dena. Bizi esperientzia bat ere, ez? Esperientzi berri bat, baina, ez da suertatu, eta bai dakatela egia esan arantza txiki bat. 35 urte dituzu, ez? 35.
normalean adina honetan ja erretiroa gertuago ikusten da, ezak zure kasuan ala den edo oraindik gerra emateko gogo zauden? Bai, ondo nago, fizikoki gila esan inoiz ez detoki Arazo handirik eta alde hortatik oso ondo. Baina bai egia esan gertu ikustetela eta bertigo pixkat emateide bai pentsatziak, baina realidade bat da, ez? Eta oain inoiz baino gehiago urteroko futbola egia esan askotan hola da, urteroko lanbide bat, baina inoiz baino gehiago oain hortan nago, ez? Eta, ez dakit zenbat. Bakit oso gertu da hola, baina, aguantatu arte. Zure alde, aurreko temporadan partidu guztiak jokatu dituzu, ez? Horrek aktibo ontzaudela eta... Bai, horrek bai asko laguntzea azkenean. Nire adinakin batez jolasteak asko matizu ondo sentitzeko eta hor jarraitzeko guakin, ez? Motivazio hori, ez? Bueno, Zirimaran begirale bezala izea, umekin aritzeko petxatet bokazio ere oso importante izango dela. Ezakit, zuk etorkizunen ikusten duzu burua ezitzaile irakasle bezala? Bai, zeratik ez. Ja urte mordoska banua, bai Zirimara, bai Leno San Josta, Blai, pelotako saioak ematen eta gustua ematet, ez? Ondo moldatzen zea, umekin? Bai, ondo moldatzen naiz, egia esan, egun txarrak eba daude, baina normalen behaiek ematei zuenak gehiago da, ez? Badaude egun txarrakin jutezeana eta umek transmititzei zuen hori, buelta emateu laguntzi zuela eta, politxa da. Bueno, orain ingo izidu galdera batzuk labur erantzuteko, atezaina zean ez, zein da zure referentziazko atezaina edo atezain gustokoena? Ezin dituz esan, porque asko gustatzen zait atezainak ikustea. Gustatzen zait laburpen pila bat ikustea, atezainak nola indun, bestia indun. Eta gogokonik ez dakat, gustatzen zait baten gauz bat, besteen beste bat. Eta bai dala, lehenengo mailako laburpen guzti ikuste ditu, bigarrenak, eta nire mailakoak bai, atezainak. Asko fijatzen zea atezainetan. Bai, gustatzen zait. Atezaina mundua asko gustatzen zait. Eta ez dakate referentei, baina deno dazkigun hoi denak kenduta de bai, beste asko de bai. Asko badaude. Eta jokalariekin, badezu aurkari zail bat beti oso zaila egin zaizuna, edo jokalari esaten zuna, irutzi zait jokalari benetan ona edo antzeko. Bai, antzeko. Bai, badaude jokalari batzuk igual nire kasun gol gehiago sartu izkiatela edo gutxio, baina ez hola espezialki hola. Bueno, entrenadoreak ere asko eduki dituzu, zezuk azkenean ibilbide luze bat osatzen nahi zea. Baten bat nabarmenduko zenuke? Entrenadoren bat aukeratzekotan, nor aukeratuko zenuke? Bueno, ni bizi izan unagatik ez, Eibarren, igual, hola pentsatzea errexagoa da, baina nik uste beak transmititzezuna, beak sekina asko zala gaizkagaritano, oain berriz bueltatua Eibarrea, eta nik uste eokieten hobena esatia ez da, bai ez, zein ona da, txarra da. Nik uste entrenatzaile hona dela, nahi ikastea erazi inditena edo ikastea lagundu itena, ez? Eta kasu hortan nik uste nire kasun hobena gaizka izan dela, bai. Bueno, eta futboltzalai pila bat ezagutuko dituzu, bat aukeratuko bazenu, zein aukeratuko zenuke? Ba, Eibarrekin adibidez suerte izan nunez, Bernabe beha jun, Camp Nou beha, Anoeta edo San Mames berria de bai juteko aukera izan nun, baina igual de bai da bizi izan unagatik, baina nik uste Ipuruak xarma berezi bat gala. Oain, berria intzuten edo, baina zarrak zuen xarma hoi, igual nire bai urte batzu dazkatelako, baina lehenoko futbolan xarma hoi zekan, oain afizioi gabe jolastean aitu itea dena ez, baina Ipuruan leheno de bai
Entzun itezan. afizioarekin oso gertu dago eta entzun Ja. itezan. Eta hori nik uste oso polita zala. Bueno, hau akaso begibistakoa da, baina galdetu behar dizut, zein izan da futbolak eman dizun unerik politena edo garrantzitsuena? Ba, urtekin pixkat jutezea ez, azkenen futbolarik nik uste gaudela beti garaipena bila, igoerak edo zean bila ez, eta horren baitan neurtze gehala. Baina, nire adinakin, batez ezautzezun jendia, pila bat dalako, lagunak, dazkat, betiako lagunak, futbolak eman dizkitenak, eta batez egunerokua. Netzako esnatu eta entrenatzea jutia, Gozatu itezu. ni gozatu itet. Egunerokuan gozatu itet. Eta bain dazkaten urtekin, oaindik gehiago ez. Gustatzen zaitelako, atezain mundua netzako pasioa dalako, eta esnatuta hoitea, zure lanbide bihurtzea hoi da, netzako ondia. Ondia hoi. Bueno, aipatu duzu talde askotan ibili zela, baina ia beti Usurbilen bizi izan zela, edo beti. Beraz, 25 urteotan noa agertu sumatuko zenuen, eta hau ere deroi galdetzen diegu, ez? Bueno, euskaren normalizazioan noa, bueno, ahi da, ez? Edabide gisa, ahi da elkarte zein izialde talde bezala, ez? Zuk 25 urteko perspektiba honetatik, zer botatzen duzu faltan, edo zer du soberan noak, zure ustez? Soberan ez dut ikusten, nik uste 25 urte hautan asko hasi izan dela, ez? Azkenen Usurbile bezalako herri baten, aldizkaria astekari bat egokitzia, oain nahi bai suertatzen betela noauak Sirimaran bultzada handi bat izatea bai, aizialdean bai kultura aldetik hoi beti izan dela, eta oain aizialdi bai, nik uste kiston suertia dela, ez? Eta azkenen noaua nik uste herritarrok deno dakaula bastante egunerokuan edo presentzian gertu eta bueno, antolatzen dian gauza askotatik eta bueno, aldizkarien gertatzean geroko harriak komentatzea eta nik uste beharrezkoa dela, gehien bat beharrezkoa dela. Bueno, eskerrik asko tarte hau eskaintzeagatik eta zorte hon. Eskerrik asko zuei.